idea hau joan zala nolabait sortzen edo nolabait bueltaka zeginen gure buruetan, urte askotan kooperazio arruntan lan egin da gero. Eta, hortikan sortu zen idea, gure seieron artean, zerbait eskenduke egingo, beste erabatek, zuzenen garapenera joango da. Kantzelok idatzi zuen kooperatiba guztirik karta bat, esan ez bentzet ondo hartuak izan gaitezela. Eta pasi ginen kooperatiba deika, eta nik uste urte terdixenero bizitatu genituela uste kooperatiba danak, handixak eta txikixak. Nuestro objetivo es ayudar a desarrollar de una manera sostenible las miserias que se están teniendo en África, el hambre, etc. Trabajar para el tercer mundo, una relación tercer mundo y mundo cooperativo. Pues de ahí salió la